Txulalai dantzatzeko 3 pausu ikasiko ditugu. Biribilketa, baltseoa eta ipurdiak. Has gaitezen biribilketa pausua ikasten. Borobilean dantzatzen denez, eskutik helduko gara beste dantzariekin. Eta saltoka hasiko gara bi oinak tartekatuz. Pausu honekin aurrera egingo dugu. Denok batera eta borobilean honela gelditzen da. Hurrengo pausua baltseoa da. Ezkerreko oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Aurrera altxatu, atzera, itxi. Aurrera altxatu, atzera, itxi. Ikusten duzunez, hanka ez da asko altxatu behar. Eta atzera joaterakoan, eskuineko oina zapalduko dugu. Bukatzeko, ipurdikoak pausua daukagu. Pausu honetan, alboetan ditugun bi dantzariei ipurdikoak emango diegu. Alde batera eta bestera. Alde batera eta bestera.